Behaketa eta ebaluazioa haurrezkuntzan modulon, hainbat astez jarduten airea, eta aste honetan lanketa ezberdinak inditeu. Lehenengo zatin indeu liburun azterketa. Ipuin desberdinak hartu reu talde bakotxeko, eta tokazku horrek ipuinak aztertzi, eta analizati ze transmititen daen eta umie batentzako ze eragin eukiko ben. Eta adibidez guri tokazku liburu bat dolun ingurun dune, banaketa baten ingurun. Eta geroen jau hori aztertu ondorixo desberdinak eta klasea plazaratu reu. Geho legokin nindeuna ere bai behaketa eta ikerketa lan du. Eta ni ondu naiz ikertzaile paperian, eta bestiak ondia bat behatzen eta bestiak jolasten. Gaur adibidez gehiena guztu zaitena ikertzaile bezala izan dua, ikertzaile paperian guztua sentitu naizela eta hori baina arte ze probatu orduan. Egin dit, benetan beste paperro rol bat etorkizunean beharko etena ezagutzia. Liburun bidez, irakurgaxan bidez eta bai ikasten dugu, baina teorik emon da gero, beti praktiketa eruten dugu, dinamika desberdinan bitxartaz, jolaz desberdinak etxen dugu, eta ez da denbora guztien ez hitzaile paperin gazela bez. Aurran paperin ipintzen ga kasu askotan. Eta aurran paperen jartzera garrantzitsua ez, ze sentitzen jakiteko eta momentu bakoitzen nola jokatzen ikusteko. Fijatu naiz nola ez hitzaiek asko eragiteun guregan ez, aurrengan kasu honetan. Eta egon da momentu bat jolasen eginala, eta ez hitzaia sartuan momentun aurrak bere jarduera edo bere jokatzeko modu aldatu iteula askotan ez. Horregatik jakin behar deu egoera bakoitzan aurren ze erantzun eman. Azkenen gizartea aldatzen dijoan bezala, gure bai ez hitzaile bezala jakin behar deu berrikuntza horiek sartzen. Eta uste dut gaurko jarduerak balio izango dutela etorkizun hurbil bateako.